Kanpora begiratuz, nik uste dut zalantzarik gabe gure mugarri edo gure bista irailak 18 eta azaroak 9 egunetara joaten zaigu. Hau da, Eskoziako eta Kataluniako, urrenez urren Eskoziako eta Kataluniako kontsulten egunak ditugu horiek, eta horiek izango dira mugarri eta guretzat oso garrantzitsu. Egun horietan, bi horietan, erabaki eskubidearen alde iniko lan eskergaren emaitzak jasoko ditugulako. Eta esaten dut jasoko ditugulako, nola jasoko ditugu euskaldunek, eskoziarrak eta katalanek egingo dutena. Guk ere jasoko ditugulako, zere gu ere bide berdinean goaz. Bakoitza bere ritmoan, baina Eskozia, Katalunia eta Euskal Herria bide berdinetik dihar dugu. Erronka berdintsuak ditugulako, eta erritmo eta errealitate desberdinak izan arren, bakoitza bere ritmora, baina perspektiba galdu gabe egiten dugu. Ikusten ari gara ze egiten duten batzuk, ikusten ari gara ze egiten duten beste batzuk, eta guk egiten duguna ere trasladatzen diegu. Oso garrantzitsua da, erlazioak mantentzea, oso garrantzitsua da ezagupen eta esperientzien elkartrukatzea, eta Euskal Alkartasunaren hasierako espiritua jarraiki, eta Euskal Alkartasunak 86an ia jaiozenetik, mantendu izan ditu lankidetza estua bai Scottish National Party eta bai Esquerra Republicana Katalunia alderdiekin. Beraz, guretzat herri horietan gertatuko dena ere oso garrantzitsua da eta bide bat irekitzeko aukera ere.